Bueno, guazen, Family Gaienera. It's time! Mas palomas komentatzera. Bai. Jose Ramon Soroizek irabazi dauelako, agur ziarrezko maskorra. Interpretazio nagusionenen ziarrezko maskorra, bere izan zen palomeseko, jaunda jabe. Kling. Baina ganek isaburruka ineben. Bai. Hor jarriko dugu pi, ze ematen dago popularidade asko dago irabazten eta... Bale. Orduan ez dugu nahi, de repente... Ez. Momentu batzuk aplikazioan bat izan duen batzuk, nik euki ditut aplikazioak, onartzen dut. La letra eskarlata jarriko temen goxan. Dana zuretako. Ui, ama, papatian emotore jatarako. Eta danok ikusi dugu dialogo hori, kaixo, zer modutz, bai. Zer modutz, ondotz. Eta papatian, pum, argazki bat. Eta ez da beti aurpegisa gertzen. Jazta ipuedo leher. Bukaeria noia kontaikera, baina bukaeria pentsaixat, erabat poetikoa, ze gainera daukokatuta, garai baten, ja pentsaixakuna aspaldiko kontu bat. Eta ez da, dela aspaldiko kontu baten kontautako goeria. Nipe... Vale. Ez que atu zen irugira eta nekizien zen. Eta... Romería, ya no hay remedio para el alma mía. Son de sol, nekane. A ver, zenbat eta kontu nipe zeuko dakot zuen. CD bat ez, disman bat neukan, eta faten nintzen basora, han musik entzuten, eta negarrez, Jursong entzuten, Elton Johnena, Iban Magorre kantauta. Zenbat, ez, bueno, bai. Naixelako una romántica empedernida. Quinceañera tonta bazinalako. Mamma mia. Bueno, bai, ez da, baguro zuen, nik noia gixo plantaik ez, ala, azarre bukatu gaurko saio, eskerrik asko, imanati. Bueno, pentsa, itxoine, eta la indignada hola gora begira. Sanda, txamina, sanda! Dilo, reina! Abarkatu, ez nago prest onartzeko hori. Ez, bale ja, pelikula motzak, ez luziak, 2 ordu terdi, ez. Fuera. Ba, utzi, gauzak zauzen, bezela! Gura studio batzeoak txarto. Hope you don't mind that I put down in words. Bere dala moztu, porque vamos. Venga. How wonderful life is, now you are in the world. I hope you don't mind that I put down in words. Bueno, nei tokatze jat, bixei, ongi etorri xamotia bueltan, zeuek, bueno, nekane ez, baina txomin zubail lehenko aldiz, Donostia Zinemaldiko akreditatu bezala, ez? Bai, oso ondo. Ta? Ber, gerturatu pixka mikrofonoa. Ta? A ber, konta iguzu. Koti apurtxo bat. Ufa! Ba, zinemaldixak askora komun zeban, ez da, txomin? Bai. Bai? Bai. Lagun barrixekin geben. Ez lagunak ez, precisamente, baina... Etxaiak? Bueno, etxaiak bez. Etxaiak bez. Bueno, bai. Baina ganek isaburruka ineben. Bai. Hor jarriko dugu pi, ze ematen dago popularidade asko dago irabazten eta... Vale. Orduan ez dugu nahi, de repente... Ez bukatzia. A ber, nik onartu biharra dako, zinemaldixan, egon nintzala 2 egun, izan ziala tope, baina kasetari moan. Orduan pelikulak eta ikusteko denpora larri, ez neuen ikusi pelikulek, vamos. Bueno, bani egon nintzen, lanian egun batean zurekin, eta gero, asteburuan pelikulak ikusten. Eta 2 esperientzia oso ezberdin, baina txomin plazer bat zurekin jutia lanitxera zinemaldira. Urrengo bate gallego zuri beti zaten dotzut. Urrengo urtean aber 3 batera joaten gan. Hori politi zengo zan. Super guai egongo zan, 3 batera. Ui. Bai. Superando egongo zan joatia. Politi zengo zan, zen nik onartu beharra gukat, azkenen urtietan, zinemaldixak niretako zaukan xarma eta gogo hori, ja lan eta egin behar askon artian galdu itxezala. Tarduan zan, ze ondo, baina bigarren egunerako nian egon, oso nekauta. Ja. Egisa da, ondo dagoela, guai dagoela lanera joatea, ze horrek usten duzu barruan gertatzen den gauza danak. Eta alfombra gorri batek ekartzen da den gauza danak. Hau da, jumia zala askoz lehen, hau zure kamarian jarri, jendean eguak kontrolau. Hortara noian, egisa da baita, tonto gisa asko dagoela.
Asko. Baina asko. Ez que gisa da, Alfombra gorrixa, tonto gisa bat da. Baina ez dut esaten etortzen dien aktore zine munduko jendean gaitxik, moduan, eta akreditazioa jarri, eta zela jentia iderremente 3 zentimetro altua dan, eta hola behiketan duen pilin bate, ez dakit, gustau xat esperientzia, lehenengo aldixa da kasetari moduan, baina orokorrian bai da bolako... Zer? Nik esan beharra dago, badakitela, hau dala, teknikoen munduan gertatzen dana, baina oso adierazgarritxa da... Teknikoak beste mundu batean. Ez, baina oso adierazgarritxa da jutia fotokol batera, edo alfombra gorri batera, eta 20 teknikotatik 2 emakume egotea, eta ez dara gizonezkoak. Bai, hori ondion gertatzen. Eta hau gertau jaulako guri, anekdota bat kontaukot, baina, bueno, igual ditxarra gaitxik, fotokola, alfombra gorrixa barruan inbiarrezaz. Euskal Zineman egun. Euskal Zinemaren galan, hori da. Karo, gulero juinen, kanpuan, jarri tripo, ez da gisa, ezken eguntan ez, dana barrura, bale. Orduan, fotokola zegoen lekuan, jartzeko keria zegoen kamera, baina gero kortiak hartzeko beste gela bat zabaldu zeben. Orduan, karo, gugenden beratani, kamera bakarra... Bai, gela orientala zan, ez? Hau da, eskilerak igot, eskerrak aldian daun... Gela benetan hortero bat zan. Baina orientala izaleke. Baina panel japoniar batzu dauz jarrikia. Ez? Bai? Bueno, bani nintzen fejau. Bueno, berden da. Negane bere buruka personaldetan eguen, baina... Eta, klaro, nik zein eban, kamaria laga erdi-erdixan jarritxa grabatzen, zizetan ginen, bueno, fotokola grabatzeko irudidanak, eta gero, txominekin, korteak hartu. Hola, ordu bete egon ginen, nik kamaria lagata hor grabatzen, eta nire inguruan hor zeren ja, beste argazkilari batzuk gizonezkoak, obviamente, ja lehen hauti pixkat... Testosterona asko, igarren lan arlo horretan. Testosterona asko, ni etorri naiz lehen hau etorri da azkena, piketxuak... Eta, klaro, gisa da, ni jano, jala urte batzuk lanian, bai, sinema izan, eta lanian bebai, orduan kamaria jarri, eta ez ni hemen jarri behar naiz, eta punto, ez mobidu behar, eta jazta. Total, vuelta unitzela gero kamarara, eta esan zuzten, ostras, hau ditxua grabatzen egon zabe bai? Eta ni bai, eta gero erabili biozu, eta ni, ez dakitze esan duzuen, baina igual, eta arduan horrez izan ja, beren arteko komentarixo, esan da bena, ez dakitze, izan da bera, osea, urrengo gunean, etorren zenian honak, obviamente, hasi nintzen ikusten, eta komentarixo batzuk, emakumia, erropia, titixak, no seke, bestia, dala impresionantia. Eta, urrengo hastian, TikToken igual bai, beste batek behi gozoan TikTokera, esaten de, osea, controlar vuestra boca un poco, porque tela marinera. Eta hori da, dalako mundu bat, gizonezkoena. Alde batetik, teknikoena da gizonezkoena. Ze beste aldia, kasetari xena... Bai, hor emakumeak dia... Emakumeak eta... Bueno, eta gizonezko batzuk dia horre protagonista. Baina dieta zehatz bat jartzen. Dieta berganua. Bai, dieta berganua. Egisa da eraberian, eta esan dut, kasetari xen artian bai oso ondo, baina holako esnob ukitu bat, eurak, protagonistak, azkenean zinegileak, bai zuzendarixak, bai aktoriak, bai horrei danek, super ondo. Oso ondo portozena. Hortarako dauz, saltzeko dauz. Baina oso adeitsuak, oso... Gero guk lan baten ja, hau da, Kixi, Aitor... Ez da esango etxekuak garenik, baina eurendako gertukuak. Hori bai, baina esango dut horreikaz arago joan da, igual, ezauketan ez gauen jentia, ogoiena zer dan, edo ez dakixen jentia. Oso jatorra. Oso jator, erantzuteko gogoz, eta alde hortatik, nik neuk eskerrak egun bidoztet. Errepikatzeko gogoz? Bai. Kontuz, txomin, honek engantxa bitzen dago, Bai, edo engantxa bitzen zaitu, edo akabo bitzen zaitu, bi aukera egon aldia. Bai, ni bisetan egonaz, gainera, askotan igual nekan etortu zanean, etortu igual bigarren egunean, da segarrenian, eta usten dira horpegisa, etzala berdina. A ber, eske normala da, baina bi kasu ezberdinetan juntzat, oza, zu juntzat kasetari lanak itxera eta matxete, eta zu jute zinen, baina pelikula ikusi gero, oza, horre be... Eske berak okan besta kreditazio bat. Eske euren urterako ikasi dozu, ja? Ikasi dugu. Nahetik, aztea. Bueno, guazen, jarduna oso ondo, errepeko zuela ziur nao, edertu pasado zuela pebai, gauza asko aldu dituzu ondion. Festakor daoz, pelikulak ikustia, korriluak, jendiakin egotia, komentatzia pelikulak hori dana. Angelina Jolie ikusin. Zein? Angelina Jolie.
Bueno, eta konte, zer? Ba, behiu, esan biharra dako. 100 metros sobre el cielo. O 100. Baina, esan guretzut, hasien gaina, izan zen oso kurioso, ze domekan etorri zan, sekulako uri jasake, botaten hemen ikan ikusten egin baina zuek tontuak zaiz, egin duzu hemen zain arratzaldeko lauretatik gabeko behatzen etorriko dan pertsona bat botaten dauenakin, eta gaina donostiarrak zaiz, zati dakotzue, bailarina batzu jantzia dakitzuenen eurixengo dauela. Bueno, hori dana paso zen ere burutik. Bueno. Eta hor, snob puntua peirakutzen, Angelina dia, total, sin más. Eta momentu baten, pasau nintzan, dau prensa aretua, elkarrezketak eta elkarrezketa prentsa horrekoak eta emuten diana, eta kanpotik ikusikin duzu barruan zer da bilen. Bai, mantaia horren, etzan zurekin zan, Toñokin, Andoni teknikarixakin zan, Toño, Angelina dau, debagoieneko da, ez berdin josku, guazen prentsa. Debagoienekoa da izan zen galderia. Ez, evidentemente. Debagoieneko jentia... Ba, beia, pentsatzen izalek Angelina dau, debagoienekoa da, obviamente, ez dakigu. Behitu jako belordi. Bueno. Esa la torri. Blue forren ningu berba. Baina, eta horren sartu ginen, eta ikusi ben, eta alde mitoman hori be piztu zan pikintxo bat. Beti? Piztu zan pikintxo bat. Baina eske... Etxo, inerabilida huitz bat, mitomano. Bueno, bai, mitomano hitzakin arazoak daku nekanek eta claro. Imanol ze da mitomano? Ba, mituak daukan pertsuak da, ez? Ba, bere handako... Ba, ez. Natzeti, ez da hori, ez da, zer da? Ez da hori, mentiroso compulsivo, hori da. Baina, bueno... Berez, teknikamente bai, baina nik uste... Baina mundu zuak ulertzen dau, zuek ulertzen zuen muduan, baina behin aurreko astean. Karo, idatzi zoztan hori, eta ni, ze da hori, sartu nintzen interneten, eta hori mentirosa compulsiva, eta ni, baina barkatu, zezan dutzen dikba. Eta zentuzta, gainera zan sinema lixanarira, eta ni, eta gero entero ginen bazesa. Baina batzutan bai da, zuk esatu zu, ni ez jatin importata, bapatean agertzen da, gogondokatuen jara urte batzuk etorri zan, Penelope Cruz. Baina ni, naiz, claramente. O sea, niri me encanta. Bai. Zu emozionik zinean argazkilarixak ikusten zebenian. Bueno, baina eske, zu badakizu zinean argazkilari haue... Narruzko prakak, rezituak eta batzutan... Bez, nola dakizen zein dan... Ez que da artista bada, berak esan da. Ba, gero, egon bi alizonez berakin. Bueno, baina horbe igual pitidotxo sartu biako. Bueno, bale, sartuko pi... Bueno, baina, pelikulak... Zer, ringo berba pelikulak ninguno. Zinema, zu juntza? Ez. Ez pentsau, Gogorra jat, baina joatia, lana, dana ustartzia, eta gorako noken bezala, eta erduen erabakinean ez naz joango. Ibiltzeko txartu, ibiltzeko lan erdipurdi egiten eta toki berri batean zauzenean, ezin dozut ez dut diren. Baina honitzen ikusten. Pelikula sorpresa. Pelikula sorpresa. Bueno, honitzen ikusi neban, 5 pelikula azkenean. Osa, deixente, bi egunetan. Bueno, sorpresa, ez tala izan. Bueno, hori gainera ni komentau ineban podcastean, aurrekoko podcastean zein izango zan Frankenstein, eta oso ondo, guztau jaten pelikulia, korrekto. Bukaran isi emozionetan egin itzen, oza, isi malkoetan, eta ez da bromia. Eta Jacob Elordi esan etorri, gainera ninekoan sarria esan Victor Eugenian, hor sala, tortzekoa eta hala, eta zein zeben Guillermo del Toro bideo bat jarri hasieran. Eta esate, eskerrek asko tortzearen, eta punto. Gero segeixo, ikusi neban labote jintri jap, horren nebala ikustiak, podcasten komenta nebala, eta oso ondo, oso gogorra, azaro bukaeran estrenatzen da, uste dut, eta gomendatzen dut ikustia, bueno, gaur egun gainera. Igual inbiarien errepasua, palmaresak komentatzen bauta pelikulan batzu, ze hor zuk batzuk apaetu dituzula kontuan eukita? Bueno, bai, ze honek publikoaren zarixera, zizeban. Horratik, publikoan zarixa, netako Venezian irabazle morala izan dan The Voice of Hind Rajat, ez? Rajat, bai. Palestinan gertotako bilketa baten inguruan, esan dago, ez dut ondirekan ikusi, gogorra eta krudela. Bi hitzorek gehiagitan. Bai. Gainera, benetan gertotako historia bat dago oinarritxuta, eta bai, eta erabiltzen da ahotsa bertan da, ume horren ahotsa, eta eske da, bai, oso gordinean ere ustez, pelikulia, Baina eta oso ondo, gomendatzen dut ikustia. Vale. Eta bueno, ukidaben puntuazio altuena, uste, oinarte egondan puntuazio altuena. Bai. Publikoaren zarixan, osake, bai. Eta gero guazen palmarez ofiziala komentatzea, eta niretako ez naz hartuko alo da Ruiz de Azuan lanakin, uste dut dala zinemagile zoragarri bat, oso ona, zela bere ukituen bote dutzen historia da nahi, eta gainera pertsonajiak zela marrazten dituen oso noritzen jat, nire ustez, Donostia zinemaisak une ontan, arazo bauka. Eta arazo hori da, kanpoko zinemandako oso
indar gutxi daukan zinemaldi bada. Bai, eske Donostiko zinemaldiari pentsatzeko dauela sandwich total baten dauela. Claro, sartuta. nik... Dau, bai. kan uda aurretik. Bai. Udia bukatu eta Beriala, Venezia. Venezia bukatu eta Donostia pasekin da bilen bitartean, ez dakila Toronto estan azten, hasitza ez balin badau ja Toronto hasita bukatu jenda bixen artean. Bixen artean, esan gurutut. Mea, Toronto ezberdina da, Toronto ez da baina zuk balin badakitzu, zure pelikulia, ze Toronto azkenian bai da saltzeko, baina baita da gero, premisotara begira, promozio iken azteko, eta ez dakizara dakizar. Zu balin badakitzu, promozio nahiera, Torontora fanda, egiko dituzula, ez dakizen bat edabide mundu danekoak orgainan, eta Donostira fateman bezala, igual hainbeste ez duzulekiko alako jartzuna, ba, claro, ikuspegi estrategiko batetik, komenizatzu Torontora joatia. Bai, minik ez dutena da... Gero da, ontxe, egun horian inan Londres baita. Bueno, ba, hor, oza, esango, dau... Baina Londresek asko zindar gutxi dugu, Asko zindar gutxi dako, baina zenbat izar pasau diatu Londresetik. Bai, baina Londres esan gurot, mundu baiako gauza bada. Hori da, baina nazio arteko esaten dugunean askotan mugatzen dugu estatu batuetara, Inglaterrara eta Frantziara. Eta hor, nik ustut, Donostin bestelako cinematografia asko ikusteko aukeria dauela, ala gure izan ezkero, eta ala interesoki ezkero. Mediatikoki jaten daurek Donosti? Bai, beste lekuek, beste zinemaldixek... Bai, txomin, baina esan gurotena da... Atentzioa fokoak entzei xau, Urtero, Espainiako Zine Akademiak aurkezten dau, Zine Akademian, Madrilen aurkezten da, Espainiako zineak usta potentiena edo ekarreko daula. Zuazten baza azkenengo irurteako palmarez ikusitxa, 2023 Jainone Kanborda Okorno. 2024 Albert Serra Tarde de Soledad. 2025 Algo de Ruidazua Los Domingos. Honek, emoten dau, Malagan zail ofizial. Eta Malagan, eta donosten dauen diru, partida, tradizio eta beste gauza batzun artean desberdintasun dizena da, bat dala A+, hau da, maila goreneko zinemaldi bat, eta bestia dela Espainiak eta Latinoamerikan egiten zineai buruzko zinemaldi badala. Eta zaitik ez zutxen beste irakurketa bat, igual die pelikulak maiago altukuak, eta horregaitik irabazile bela. Izaleke, baina esan gurot. Eso, igual nik ustot, igual da Espainiako zineak beste salto bat indabela, eta... Eta zeatik, ez da ikusten hori ez dakite, ba igual alauda bat diagon biako zan ez dakite, ba Berlinera behitzen, Cannesera behitzen, Venezera behitzen. Bueno, behitu Carla Simón, ez? Badago ja zabaldu dau pixkat bideo hori, eta... Berba, Carla Simonen inguruan. Bai, baina, bueno, nik ustote bai eman dabela beste salto, eta segaitxik irabazi beti beste... Osa, ez? Espainiatik kanpoko... Ez da zeatik beti, eda? Azkeneko irurtietan gertatu den zerbait, eta atzera huiten bozu, badauz beste batzuk, Nik uste garrantzia ematen... Aurretik, 2022an, Los Reyes del Mundo, kirabazaren esan gurot. Gazterazko pelikula bat, bai izan koproduzio bat, Latinoamerikako herrialde batzuna, eta sartzezan ustot Frantzia eta Norvegia. Bai, baina ez nabil izaten Espainian itendan zinea txarranik. Nabil izaten da, Espainiako zinea ona izan da be, zinemadizak ez ote daukiko arazo bat kanpoko produkzio esanguratsu potente batzu ekartzeko Espainiako zinemak... Baina, seguro nipai, aipatu dugun horregatik eta negatik. Orduan arazo bat daukau. Ez dugu nagu konpondu behar. Ez dugu nagu konpondu behar, eta ez dugu nagu gure eskuetan ez dagoela. Da komenteixo bat, kontrara, danok usto eta segongo garela, interpretazio naguzionenaren zilarrezko maskorra, exaequo, bueno, sin más, Chao, Sin, Hongu, bueno, Chao. Kriston txapia sartu zebala bere diskursuan, esala joaten. Eta gainera da, berak bere buru interpretau dau. Ez que, claro, zer ez da gura basiko dana. Bueno, a ver, Bai. Ez, bueno, guazen, fanbi gaienara. Venga. Mas Palomas komentatzera. Bai. Jose Ramon Soroizek irabazi dauelako, aurre zilarrezko maskorra, interpretazio naguzionenen zilarrezko maskorra, bere izan zan Palmaeseko, jaunda jabe. Kling. Gaztegisa da, ez da ulertu. Jose Ramon Soroizekin pasakin dana da, esan behar dago, nik atzo ikusten nuen Mas Palomas, Aitor Arregikin... Zer? Atzo ez. Euskal ez dan. Bueno, bai, zinemaldizei buruz berbetan gabitziru azte berandua. Baina ez izan, atzo, igual da, botatzen dugu estagunean. Gaurko eguna, hau grabatzen gabitzen egunan, bezperan ikusi dut nik Mas Palomas. Vale. Eta Aitor Arregi guen bertan. Eta, karo, beak esanen, eske, Jose Lontxo. Esela da, Lasa Nahiak. Goen kalekua. Jaun eta Jabe. Martin Telesaia. Eta oin, irabazi arteko Aitona.
Da. Baita. Bai, Guzti ezaguketan. Apetzatzen aia jubilaute Iken dau, papeloi bat iken dau, Jose Ramon Soroizek. Eta papeloi batean sartu zau Eta bien. papeloi baten sartu ebe. Hombre, eske nik bai. Baina iken dau oso ondo, eta nik uste orokorrian, pelikulia, neri asko guztau xat. Asko guztau xat, oso... Eta horretako batera eta emoteotza bere personajia iez, oso kontrapunto polita, zorion Egile horrek papel hori oso txikisa dela, eta dia bi kameo txola... Ez que ditu jat oso zona zela jokatzen dauen zorionek. Baina danak, oza, nik uste pertsonai danak dauzela oso ondo eraikila eta oso ondo gidatuta gustatzeko, ulertzeko, behintzat. Ez? Esango, Kandido Uranga bera, hasiera baten ikusten duzu personaken, bueno, hau zer da? Medio un amor de persona. Eta gero da Maia Garrixa. Nagore Aramburu. Nagore Aramburu egongo dela... bueno, kinela danetan. Esan gurutzu, eta Nagore Aramburu, ze falta xako ikia, podcast onta tortia. Nagore, torri, badakitxe jarri txek haitzu zulatzen. Ez, esan gurutzutena, Nagore Aramburun papela oso komplikaua da. Esan gurutze, ez da egin papel bat tokau o pentsauko geben moan asarretik inja. Ez gainera ez da kartzen kontestuan, bez? Baina hori Moriartytarrek beti jauen zerbait da. Moriartytarrek margotzotzu oso ondo protagonista bat, eta albuan dauka, ez, Cervantes egitze zen bezala, ez, Don Quixote eta Sancho Panza bat. Edakau Marko figuria eta bere maztia zela, baina ez, emoteotza, kizon profundia dia personajeai, zeberak be, irentzi zauen kasu hortan gezurra, baina ez, zalantzan jartzen dau, baina ondo... kapaz komoteotza. Handian, sakaun erraldoia, eneko zagardoi, eta naixa hor dakau beste beti dau, bateon bat onduan, pertsonaje horri beste esfera bat emoteotzana. Eta gainera, asierian etako, jendiandako, oso impactatin zengo da, Bai. Bueno... Impactantia bada, nire ustez. Impactantia bada. Bai. Hain hola ikustia dana. Eta gero, ze sakontasunea sartzen dan. Eta zuk esan duzuna, kasu hontan. Bai. Eta gero gizonak asimpliak. Ez, baina justo, eske bi atletatik sakona da pelikulia. Ni gustu pelikula oso biharrezkoa dala, hasierako parte hori egon edo ez, bai planteien daulako, gai bat, bueno, ez dana berba itxen, eta ez da itxen berba... Eltzen xakona, elduta dakona, eta elduko xakona, eta ikusten daun jokan, zela igual, ez gauzen, uste du mouko bezain aurreratu. Ez que oso maltzurra dien. Eta gero, nik uste ikusi, residentzia baten, oza, zuk gaur egunez, ja jendiak ematen dugu beste mentalidadea daukala, baina gaur egun olako gizon bat sartzen dela residentzia baten, edade hortako jendeak inondio ez da bela bere buruan, ez? Karo, da gai basuk esan duzu moduan, igual oinarte ez dala inberba edo ez da pentsau. Eta igual kolektiboko jendeak bai pentsau izan dago, eta mendik ez da gizien bat urtetara ni, ez? Bueno, aitorre berrek esan hemen, pelikulian abia puntuetako bat hori zala, Madrien azkenian, bai sortu zala olako ekimen bat uste dut, LGTBIQ+ kolektiboko jentia, zahartzen zanien, zaharren egoitza bat, euren dako, zese gertatzen zen, zahartzen ziala hor, eta bueltatzen ziala, 50 urte lehen hau jasotako bullying bera jasotera, baina bizitzan bukaera parte. Claro, bai. Eta karo, hori be hausnartu beharreko zer da. Baina gero, netako, historia oso krudela izan dabe, ulerte ituzu pertsonai danak. Danak ulerte eristeza. Dauz momentu batzuk, aplikazioan bat izan duen batzuk, nik euki ditut aplikazioak, konartzen dut, la letra eskarlata jarreko temen goxan. Dana zuretako. Ui, ama, papatian emotore jatarako. Eta danok ikusi dugu dialogo hori, kaixo, zer modutz, bai. Zer modutz, ondotz. Eta papatian, pum, argazki bat. Eta ez da beti aurpegisa gertzen. Jazta puedo leer. Edo, kaixo esan aurretik, argazkia. Lehengo argazkia. Eta esan dut, niri itxinaz nire aplikazio ukitxera fruteixa derra, Vale. Era bukaeria, ni bukaeria noia kontaikera, baina bukaeria pentsaitzat, era bat poetikoa, ze gainera daukokatuta, garai baten, ja pentsaizakuna aspaldiko kontu bat.
Eta ez da, oindela, aspaldiko kontu baten kontautako goeria. Nipe... Vale. Ez que zen hiru ira eta nekizien Eta hor garai hortan itxita onginan, baina zer da itxita egotia, zer ez da itxita egotia, asko gustu zaten pelikulia da. Kapazko ditu gauza asko kontatzen dira. Eta gero, beste kontu bat, atzo beste pertsona batekin berbetan, dako autorreferentziak dako alde danetatik. Zango dut, euren filmografiako zenbat aktore ezberdin agerketan dira, agertu espadabe. Pila bat. Zer pelikula ikusten dau protagonistiak telebizinean? Zein ikusten dauena? La trinchera infinita da. Bueno. Bai. Zeladako izena pelikulako momentu baten Jose Ramon Soro izen oelagun bihurtzen dan batek. Oizakago guan? Ni bez. Diamentedunak. Marko. Begisa. Olako erreferentzia pilatxo batean. Eta gertzen dana, zoik ikusten zuen, hasieran txenda benian aplikazioan Grinderren agertzen dana argazkixa garaño argazkixa dago. Bai? Zintu fijau. Ba hori, oza... Nik pelikulia ikusenan, onjala... Nik iraila ziren. Claro, es que Imanolek eukieben joan zan premierera, iraiak lauian, gente berez izan dako. Bueno, bai, kontarita danok. Nik uste dut aurrera inbihar dugula, zinema lixaia... Bueno, aukeria balen makutzen, mesbedez, Maspalomas ikusi, biharrezkoa dalako. Bai, ikusi bihou, Maspalomas dudabarek ez, gero, urrengo hilean... Carmele neri ez tozten monastirik onjokan ikusteko, ze ontxe dabil zinematan, eta neri personalmente oinatira ez tetorri, horren etorten dainen... Ez que trukakitien jaue, Mondrauen egin da, Carmele eta gero Maspalomas, eta oinatien aldrebez da, lehengo Maspalomas, eta gero... Eta Bergaran Carmele dago, aste honetan... Bueno, ez dakiguno izango den aste honetan, ezin dozu esan. Hori da, Bergaran egonda, edo gongo da. Edo... Nekanen laniteko gogoan arabera, ikusiko zelena, edo bera. Hori da gutxi Mondrauen egon zan Carmele, kixi etorre zan, kixikin aurkezpena itiko aukeri ukinaben. Oitala gutxi ez, atzo. Baina ezin dugu esan segundan gaur. A ver, baina pesau. Es que Sandoni ya. Es que parece mentira kasetarixa da. Es que... Telebizan dana gezurra. Ya está, así gara, bueno, kontra, Penia... Esametena da, urriaren 15an, greba deialdixa dagonez, Bergaran aurkeztu behazeban kisik bere pelikula Carmele, eta berriz gertau jako ezin dela aurkeztu. Hau patxe bestekin gertau jako nezebala aurkeztu zinean, agurretxe bestekin bai seminari joan, eta, bueno, kriston Penia, eta naudokora humal hori bai, baina grasekin doz, gero neri bronkia botatia, ezuk egin dozunean bihar, urrian 15 etorkizuna balitz moan. Urrian 15 aurkeztu behazeban, esan dut. Bixar. Eta ezingo da etorri esan dozu. Bueno, berdin da. Oñati eta Arrasatek swap baten jaue. Oñatin lehengo Maspalomas, zero Carmele, Arrasaten lehengo Carmele, eta gero Maspalomas. Hiru egun, kriston sarrera potentia eukidau, egun itxarrenian 200 inguruan, urrengo bigunetan 400 pertsona etorri zian zinera. Arrasaten hori ez da. Arrasatera, bai, gainera ez Mondraetarra bakarrik, bai. Atxabalta Bergarako batzupe gertu datu dia, posgarrixa da, Domekan azu da azkenengo egunean kixi etorrezan, gainera gero Madrilera fan biazan Elena Sánchezekin programa bat grabatzea, eta orduan solo azaditza bukaren enbiarrian, hasieran apur bat ilusio izan zen, gainera berek karreran ziar eukitako abenturan konplize izan dako batzupe gertatu zian, da oso gauza politia izan zen, nik beti eskartuko zat kixik apostu potente bat inzauela, eta beste batzui bide haundixe irekiotzala, eta erakutzu zegoela zerbait guk ezkendula sinesten, eta da, gure industriak badaukala zer kontau, nola kontau, hemendik kontau, eta geure hizkuntzan. Bai. Eta hortik, zinemera sarixaz, zinemaldean ere eruan emena. Hori gauzakola. Hau patxe beste gaitxik, esan behar dago. Bai. Ez dut nik esaten, Ez dut nik esaten, hau aitor arregikin 1000 aldizen jau berba. Por cierto, Telmo Esnal, Maspalomasen beba dauela. Bai. Nik egaletu neban. Orduan, Carmele. Garo, berak oso naturaltasun osoz, izan dau, krimen hori bekin, kafe bat hartzen, guk gure podcastian bezala, beak, bakoitzak bere mailako, lagunak ditu, nikonakoa ditut, berak beste batzuk. Eske benetan, Ni ya oso komodo melako jasarria, bestela subtítulos pánico nintzen. Eske ya.
Orduan, Krimen Uribek erakutsi dutzan oso irudi potente bat, eta zan, ikusi ondarrun zauzen, da ikusi bemenei onduan, berak injako 14 metro luzeko atunero bat, bere eskuzen jako batek, onjala ez da izan bat urte, erren zauen, da irudi horrekin geritu zan kisi. Urte batzuk berandu hau, Krimen Uribek, Txomin eta Carmelen historia kontauko dau, eta urte batzuk berandu hau, kisik pelikula ingo dau. Egisa da, novela bat pelikula itxia dela, Infernua. Nik ez dut zauketan. Edo nobile oso txarrazan, edo sortzi pelikulen ditue. Ezin eskua da, naizta berreun horrialdeko novelatxo bat izan, dana 2 ordutara mugatzia. Ezin dozu. Eta gero benetan gertatako historia dela bai. Osa, ez dela bakarrik hori da novelia inda, gero fikzinua inda, orduan gauza asko beha idare hor... Eta pelikulekin pasekin den gauza bat, ez da gaur egun kontautako historia bat, baizik eta indala hamarkada batzuk, produkzio aldetik horrek eskatzen dauen danakin, esan gurotzut, eta ez erropak bakarrik, guran madozu enpake bat emun, itxuria, arkitekturia, ez dakiz erbak hori dana zaintun bida, eta hori... Eta kasu hontan, historia Ondarru, Bilbo eta Caracas artian pivotatzen da orduan. Ez da erresa, hemen dan ere egitzia, hemen dan eitxia, Bilbo erakustia baita, Bilboko toki batzuk laut kotxe jarritia. Bueno, Ondarrun, segun ze paisai, izan izke onjala 200 urte edo gaur egun, baina, karo, Caracas bezortu bia da, pelikulia bada eta nire ustez pertsona horrek beste kultura batian edo beste herrialde batian jaio izan balia asko zaunagoak izango zian, eta gure Bonnie and Clyde bezala ezautuko zian da, oso zaunak izango zian da, nik ez dituen ezagutzen. Nik bai ze nereko herreko baten familiakoa dira. Bale. Jarraitu. Orduan. Historia hain da undixa, ni geixo jakitxoko gogoz gelditzen azela. Zati batzuk igual kenduko nituzke, beste atudan gertitza geixau, ze gertau da, zer estan gertau. Gero egisa da, pelikula ikusostian, zezara, barakatzen, gero jakingo zu, ez dut spoiler gehiagirik ingo. Baina hori ez du pasaien ikusten duzunean pelikula bat egiazko ekintzetan oinarrituta edo gertakaritan oinarrituta bukatzen dala eta azten zaila Wikipedian, eta oin ban, eta oin bestia, eta oin ona. Baina hori izan biopik honeian edo gertakari historikotan sartu eta baina igual Grace Kelly biopik bat urren egitakatzun kontu bada, baina ez deza sartzen... Bueno, ni The Crown serixia flipa hotxen dozu ez. Asitzen hor Lady Di bestia, no sé qué, hau zein zan... Ez Lady Di ez autu ingeben... Karo, ja, nazieni... Bueno... Kuriosua Carmele pelikulakoa ez da Jon Elazpiur eta Bergara Resberba itxea. Bai, ondarroko familia, nik hori pizina baina... Euskal Gixen eta elka horreko zondun jadauz, argazkixa, koloria, ze ona dan eta... Ez que zinio que la recontau, se bestela adi spoiler, claro. Javier Agirrekin indabe, ez? Kisik betitzen dela lanberakin, eta bastante... Baina, ez momentu batzuko zurudi potentiak eta karte dutzunak, Los Santos Inocentes bezalako irudi horreik, ez? Momentu batian, zute bat dao, zinio la recontau, eta familia zela dauen struktura hori, ikartu ezten gogora Los Santos Inocenteseko irudi hori danak atian aurrian. Bada gauzatzuk oso potentiak, eta bada historia bat gero eskatze dutzuna barrutik aztia eta arakatzia eta ikustia beste gauzatzuk ez dutzula. Oso ondo. Hala, next. Kasuntan ez. Nik soltagot neria, oin, zeuenak, ze ikusi dozu zeuek maitiak. Bueno, egitxe da nik ideietik kona pelikula de xente ikusi jotela, Baina, aukeratu dutena onak hartzeko izan da Romeria, Carla Simonen Romeria. Aurreko estean ikusin eman. Barkatu, Romeria zuten bakoitzean, etorte jat, hiru aizta Eurovisionen koloretako. Baina, eske orduan zan brujeria. Bai. Baina, entzuten dut Romeria, eta nik entzuten dut hemen. Romeria, ya no hay remedio para el alma mía. Son de sol, nekan, Wikipedia, gero. Idiomas, querida. Romeria, Carla Simón, beste behin, bere hirugarren pelikulia, eta eskeda pertsona bat nik uste eta kixerak kontatzen historiak oso ondo. Egisa da, bere biografian oinarritutako pelikula badala, nik banekixela historia honen berri baneukala, orduan ikusi nanean pelikulia, banekixen segertoko zan. Eta zen decepzionau bigo agertzen dela eta ez gabonak? Ez da zulertu, ez que... Eta ez gabonak argitzen etxe. Claro. Ostia, Imanol. Bueno, kontatzen dau, bere historia konta bingot.
Bere historia, bera, umia zanean gurasoari geratu zen, eta orduan 18 urtekin erabakitzen dau jutia bigora, jakitzeko, ze haitxik itzen duzu barre? Bigota gabonak. Ai, ama benetan, txomin. Bueno, igual honera zieria da, estiun azten da, ez? Verano... Hori da, verano del 93. 3 da. Bere gurasoak zidagitxik, hiltzen dio, orduan bere... Osapekin doia bizitzena, ez? Bai. Bueno, horrazten da, gero jain zaun alkarraz, eta ukala bere bizitziakin zer ikusirik, eta honek arri dau romeria. Dala, bere historia, bera 18 urtekin beka bat eskatzeko junbia da, bere haitxan, herrira eskatzeko papel bat. Hori da, familizian... Baimen bat, edo esaten edabena bere haitxa dela. Orduan, aprobetsatzen dau, ezagutzeko bere haitxan... Arakatzeko apur bat, Eta bere haitxan familia ezagutzeko eta jakitzeko, zeintzu zien bere gurasoak, eta berak bere aman diarixotik sortu da relato hori, jakitzeko hola dan, edo ez. Ez, behak uste hola dala. Berak uste dela eta konturatzen da, bai. Igual ez da in. Bai, nire oso pelikula intimua da, niri pilloa gustau jatzela erakusten da familia poliki, bere tio, bere ama mata itxitxa, danak, koloria zela dagonin da, irudixa, oso poetikoa da. Nietako politxa da, zela zu itzen zaintun horren, relato horren, edo relato hori nesten dozu, eta erizte zaenean beste pertsona batzutara, beste pertsona horren ikuspuntua bulertzen dozu. Hau da, eurendako pertsona hori ez da pertsona eroso bat. Eta eurendako pertsona hori gura daue ezabatu. Ez, nik ez neben hortik hartu behitu, nik zuk esan dozu, asko emozio, neri pentsau xaten, pelikula moan, bale, kontadoztazu, inxaten oso pelikula hotza. Ni ez ninduen unkitu momentu baten besta. Eta igual, da ez nebelako ulertu familixan harremantzeko eukain modu hori. Etxaten nin, bape naturala. Igual gu ez ginalako larremanduko, baina nik nire aitajuna ezautukoten lehenengo aldixa, balin bada, €1 pagai momentu momentua, naiz eta pasau 3 ordu berakin logela berdinean, eta hori kontatzen badoztazu, niri etxat sinizgarri. Igual ez da lehenengo momentu, igual lehenauta ez da berakutzi. Baina eura saltzen dabe lehenengo momentu balitz moduan. Bueno, ez. Bai. Nere ustez ez. Nik ez nuen hola ulertu bez. Maniko txomin hori ez nuen hola ulertu. Zer ulertu nan hor zegoala eta danak zerela. Osa, estena hori da oso jebisa da. Baina ostasun hori erakutzen biara ze, berak Karlak esaten dau. Baina nik ulertu aldot, harreman horreian, ostasun bat egotia, badakoin historia, familia historia dana dalata. Hori ulertu aldot, pertsonajien arteko hori. Neri pelikulia bere izaten hotza. Etxaten heldu. Osa, gustau izaten konta honostana, entendi unen esatik hori, formaldetik eta gauza batzuk, bai, originalak pentsen izat, eta balako joku polis batzuk, baina neri, ez nibila beratzen dalaro eta mairuk, bai, heldu izaten moduan, honetan ez neben ezer zentiu zentzu horretan. Baina kontakizuna neska batek eruten daudelako, eta asko xamurra badalako, eta ikuspuntu askoz naif batetik ikusitza daudelako. Baina hemen, nik ulertzen dut, azken iristeza toki batera, iristeza gauza bat eskatzera dela tontokisatxo bat, baina zatoz gauzak mogitzera. Eta familia horrek kapitulo hori itxitza zaukan, eta ine itxitza lotza morduakin, eta armaixo batian gordeta. Eta orduan dator, pertsona bat, ez dakitzula zein bidauen sekretu horrekin. Ez dakitzu igual iritsiko dan be, baina zuetako ez da pertsona komodo bat etxian eukiteko. Eta hori transmititzen dau. Baina bestelako emoziorik neri, enostan neri. Baina eske Karlak iten duzuna da, konplize berak zele bizizauen hori. Baina, esango dut ikuspuntu hortatik pe, unkitu alzara, edo sentiu, oza, ni ez neben sentiu lotura emozionalik inokiko. Osa, inxaten oso otza inxaten. Eske bera, bai, eta bukaerako zati horretan agertzen denean bere gurasua. Adi spoilerra. Bueno, baina ez da, oza, da pixkat bere, ez dut ez me kontau bihar, baina zati horretan ni pilo bat emozionan horitzen darenean gurasuak tumona horretan, eta zaten denean, no estamos muertos, estamos escondidos. Jo, banilla hor, benetan, nuan, barruan. Baina, esango dut, baina eske esalde batek ez bestiak ez tost eragiten. Hor dago, Karla Simonen personajeak berak be, ez tost eragiten. Eta horregaitxik esaten du, txominek ez daukala bihotzik. Hala!
Beitu, gero ingu berba. Bueno, nire txandia da, nik ikusi duten pelikulia esateko. Ez que horregaitxik zan, eso, ez dela eskemen... Es que, claro, nik zer ikusi eta esan Mulan Rouge. Una batalla tras otra, one battle after another. Paul Thomas Andersonek, zuzendu dauen pelikulia. Paul Thomas Anderson oso afamaua, azkenengo urtietan, Magnolia, Pozos de Ambición, The Master, bueno, azken urtietan. De Magnolia, es que así zaila. Baina eske hori, baina eske urtietan jau. Gero, atapuerkan bezarbe grabau zauen. Magnolia ez da izarra, Bueno, bai, eta 6 urte. Bueno, bada. Gau binezki usarna zuza, txomin. Podcastantan sarna zuza. Ja, baina, bueno, isilikotan dira. Total, pelikula horri danak oso afamamak dira eta oso ondo dauz jarria. Nik bakarrik onartu beharrako Televisión Invisible neukala oinartik ikusita, beste danak pendientien listan dakot. Leonardo DiCaprio, Sean Penn, Benicio del Toro, horrek danak agertzen dira, zer kontatzeko. Hori danak, Nire kuadrilla. Baina hortara voltaukan ezelako, vale, es que moten da puntu hortara voltaukan ez gero. Zer kontatzeko, bazkenian sisteman kontra burrukan dabilen, estatu batuetan sisteman kontra burrukan dabilen gerrilla talde terrorista mugimendu grosso moan deitu, bueno, horren bizipenak, hori, batalla batetik, bestera, borroka batetik, bestera, personajiek zelako evoluzioak egin dauen, masiran konta egin da gauza bat, gero dau hainbat urteteko saltua eta kontatzen dau beste gauza bat, eta, bueno, kritikak oso ondo jarri dau, nire be oso ondo nostain berba, eta badaki, ikusi nebene esan, bale, ondo dau. Baina, etxat pentsau, hain esperio nebena. Zertik? Kaso ez nekixelako oso ondo segura nostan kontau. Akaso ez nekixelako oso ondo pasau neben, Baina dako, hainbeste eskenatoki, hainbeste pertsonai, hainbeste, zatuzela, honek dan, nondik noragoia zemen? Bueno, baina González Iñarrituk behiten da askotan, kontatuzu 800.000 gauza, eta purka gerturatzen dien kontua dira. Claro, kasu honetan, nere ustez ez dau hainbeste gerturatze... Osa, ez da Babel. Ez, gustau jaten. Eta bukaera borobila dako, eta hori. Beitu, hortara noia, esan gurot, Leonardo DiCaprio. Nomination merera? No. Nere ustez, nominatu balen oso ondo, baina nere ustez pelikulako protagonistia ez da inundik inora Leonardo DiCaprio. Nere ustez pelikulako protagonistia eta pelikulia jaten dauena erabat da Sean Penn, bere personajia eta bere interpretazioa. Baina bera da protagonistia izatezu edo da... Bera da antagonistia, pelikulako antagonistia da azkenean, pelikulako gaizkilia da bera, baina berak egin dauen, pentsa egin xat dakola, askoz zirrikitu gehiago bere personajeak, eta askoz interesgarri xau egin xat, eta plantea egin dau, Imanol Isillo, eta plantea egin dau hori bat, joku bat edor, niri gehiago interesan. Gaunas básicas... Totalmente. Ikusi edo ez? Bai, ikusi albal madoso. Ikusiko eta hurrengo podcastian haber komentatzen. Gauzatxo badako, eta hori kontotu nahiz, igual hori adinan kontu izango da, pelikulia luzia dala. Bi ordu eta erdi dia. Orduan, pelikula luze baten... Bueno, baina, azken finean, egin jau salto bat, eta garai bateko 80 minutuak onja... Barkatu, ez nago prest onartzeko hori. Ez, bale ja, pelikula motzak, ez luziak, 2 ordu eta erdi, ez. Fuera. A ber, pelikuli... Ez dauko denporia hortan. Ez que askotan da ez dakixelako mosten. Ez que izatea gure podcasta baina motzauak. Ez, baina askotan da ez dakixelako mosten. Batzutan, bueno, de brutalistik usik inoanian 3 ordu eta pikukua, 3 ordutakoa, bueno. Baina hori... Eta hori zamortu bian. Baina uste dut, pelikula askotan ez dakixela mosten. Dala, lokartzen za, eta esnatzen eta ulertzu perfectamente pelikula. Eta zatu, bueno, basate aukentzen baneban oso ondo. Horren aldekoa naiz. Poko joakin paso jakon hori. Ez que da bendita, ez dut komenta behar. Bueno, baina, etxoin, gaur ezin gabeakin sartu, ze podcast honen xedia dan gaixa, nekanena da. Nola ez, Bergarakoa izan da. Zinema honen zer getau zan? Ez musikalak. Jo, ez da zuela gaola itxen. Euskal Herriko Broadway. Hori da, Bergarakoa izan da musikalak ekarritxutona. Peter Pan? Ez. Xuxe mundua? Ez. Miserableak. Miserableak. Bueno, gaur ingo berba, bakoitzak ekarri du pelikulat, musikal bat. Azteko eta bai, musikalak. Guztain nixako edo txoko guztako. Bai. Bai, niri bai.
Zuri ez. Neri, Baina, bai. zeatik, ze falta jako gure... Bello, es que noiara kontaia, esken ez dut kontauko, eta gatuko zeigo guakin. Bai. Kotilleo bat kontu bizuzu? Ze kotillo kontakuzko honek. Bueno, nire kontaia. musikalak zuru, baina zea etxik jatu niri gustatzen zait. Niri gustatzen jat, baina batzutan egitza da... Nire gustatzen zait, baina guna bidot. Eta oso lotxa pasatzeko oso pelikula batzu. Biziko nintzala, nire bizitzea musikala bat izango balitz. Depende ze musikal, se les miserables en bizi basa. Bueno, segun zein nazen, baina, bueno, bai. Bueno, imagina Mamma Mia, nor Grecia, nor, Mamma Mia. Edo ez la da, The Sound of Music, que son risas y lágrimas en zazpigarren umia balin basa. Pues ba, mierda, de bizitza. Zangurot. Nere bizitzea ni eukioten drama eta momentu alai eta danekin, musikal, bai gustuko jaten, eta askotan, nere... A ver. Osea da, zure musikalan musikia son de sol balin bada, pues igual inok ez da gure ikuste musikal hori baita. Danok esan behar dugu, baina bueno. Bueno, eta orduan... Nik uste dut, gaur be, barriro ingotela berba lehengo, nire musikala dala, danondako lehengo musikala izan zana. Ez dakite, Ni ziur nau lehengo musikala hori izan zala. Nik uste dut beste izan zala. Aipatu dutena. Bai, nik ikusi neman lehenengoa, ez dakit hori edo gris, eta benetan nabil. Aleke. Bueno, Zuria? esan. Zuria zin izan zan. Neria, esaten dut, sonrisas y lágrimas. Uste dut. Bai, Mary Poppins baino lehena. Bo, maneria, Mary Poppins. Ai... Mila beratzen eta laugarren urtien esten nauzan. Arazo askokin, ze nik ez nakixen, baina hau P.L. Travers idazlian, emakumea dela, Australiakoa, 8 eleberri ditu pertsonaia honen honi buruz. Walt Disney alabek, azizian liburuak irakurtzen, maite minunzian, eta Walt Disney ibilizan, P.L. honen atzetik, ez da izen bat urte, 20 urte. Eta hori kontatzen dauen pelikula bat da. Bai. Salvando al señor Banks, ¿ves? Banks. Saving Mr. Banks. Bai, Bai, igual McGregor eta... Bai, baina Banks, bai, salek. Bueno, eta orduan, egon zian 20 urte beratzetik, pelek etzagen gura eskubidiak esaldu, lehen esan duna, ze zaiadan, liburu bat, gero, autore batek bere buruan daukan uniberso hori dana, 2 ordu, edo 3 eta erdi, edo gurosun hortan, sartzia. Bueno, kasu hontan, azkenian pelek esan zaben baietz, Disneyri salduko zotzala, Robert Stevenson izan zen zuzendaixa, ez daukala filmografia supersoniko bat, baina nik 2 titulu erreskatu ditut, Herbie. Nik ez izen ez bakarri da, ni bestagot ikusita horrekin, Manol. Ni bestagot ikusita. Bai. Eta, una bruja novata. Besta. Angela Lansbury gainera. Bai. No. Hor baten egazka eta... Bai, oe baten, da zauken lako pomotxo bezala, tik. Gainera sistema bera, marrazkixak eta pertsonak bateratzen ditu. Bueno, Disney gukidauen izendapenei, Oscarren izendapenetan... Itxoine, nik irakurri dut lehen, segun espeziat informatzen, eta ikusi zanean lehenengo aldiz idazleak pelikulia urten zala zinetik negar baten ejakolako bape guztau. Ez zala adaptazio, eta gainera oine kontoko toi dana, baina bueno... Hori dana, berre, denpora badako. Bai, gaixa musikalak zan podcast honena, ez zinemaldixa eta ikusi ogun, bertamar 1000 pelikulak. Zeinek erabaki da bordenia? Nik ez. Bueno, 13 izendapen. Zeinek jauzeko txako bronkia? Neri. Zeinek mostuko daudana? Zeinek botajako bipiper. 13 izendapen. Disney kiukidauen arrakastek handizena Oscarretan, 5 eskuratu zitun, tartian Julie Andrewsen emakumezko aktoriko nena, gainera Julie Andrewsen 2 papelen artian, berak gure zauen, etzauen gura Mary Poppinsein, berak gure zauen My Fair Lady, hakon berai tokau, Audrey monzotzelako, orduan, bera libre zeon, eintzan, beste, kontakizunan beste pilaria da Dick Van Dyke, hilebete gutxi barru 100 urte beteko ditula, eta Twitterren dau, kontu bat jaten daula, iritsiko dan, eta Dick Van Dyke idatzi dau Twittertan, iriste nazen. Ai, ama. Claro, baina hori, eski horrekari xa dauz, Betty White be, hilzan, 100 urte betetia roiala, amazazpigunera. Nik ez dakizena zan, Julie Andrews ez dala izan lehen gaukeria, Angela Lansbury egontzan hor kastina iten, eta Bette Davis. Bette Davis? Bette Davis, bai, gaina bere, ostazun bere, azkenian Julie Andrews izan zan, Dick Van Dyke 2 papel ditu, bata da Bert edo Bent?
Ez da gizela. Bueno, tximni garbitzailea, eta gero bankuko jefia, ez? Jota, ditzen da hori, bea da. Berakala eskatu zauen, tematu zan, da lortu zauen. Nik, grazien nuzten, ze danoko goratzen daun abestixa zein da. Ez, supercalifragilístico. Ba, beitu. Bueno, Nik neukan hori buruan dupera guztian. Zuze, baina Oscarren izendapena zein lortu zauen? Txantxibiri, txantxin, Bueno, bai, bueno. Bueno, kuriosua da. Ez dut gehiagik kontauko, zetanok ezatun pelikula bada, urtero jartzen den momentu batian, ze honan lengua, ze txarra bigarna. Hoxe nire galdeketara. Bigarren ikusi oso? Nik ez da Nik ikusi, ez, nik ez. Emily Blontekin. Eta Meryl Streep, eta Oindala 6 bat urtekoa, bai. utzi hau, baina... A ver. Etzazu ikusi, gauza kondo hau zenean, hola utzi. Bai, benetan, Sabinak, Peces de Ciudad abestixan esaten dau, al lugar donde has sido feliz no deberías tratar de volver. Ba, utzi, gauzak zauzen, bezela! Gurazu dibortzeagoak txarto. Es que... Oi? Eta hau? Zure txanda zalako, ez zu dibortzeago zaerako! Ba, nik ikuidatu dira. Geixen ikusioten musikala, nik ustot izan dara Gris. Ja, baina, berdarako musikal akademiak ez dagoen ezein. Hori da, eta nola, daukaten beste bat, desberdinagoa dana, eta igual dramatikoagoa, Los Miserables, ba horik erabakiotek hartzia. Osondo. 2012an, uste dut estrena usara, 2012 oso luzia da hau, ondo horretan 7 minutu. Los Miserables, osagare berretan hemen pelikula luziena. Baina, ez dut ikusi berriz, ba, indala espaldi ez dutela ikusi. 2 ordu eta erdi, esan gure egin jaigune, bai. 2 ordu eta erdi. Zeintzu daren, bueno, ez dakit, konta bengo Los Miserablesen historia da, no dakigu, ez? Ez da merezi baina, bueno, ze aktore daren, Hugh Jackman, Russell Crowe, Anne Hathaway, Amanda Seyfried, ez dakit zaten hau, badakit Seyfried, Eddie Redmayne, ez da desan behar ronda hori, hau da Inglaterrako hau. Bai, irabazi dena Oscarra baita. Eta bestien izenak ez dut esan. Elena Bonham Carter bueno, eta Sacha Baron Cohen. Cohen bixak. Vale. Ez que Bonham Carter, zatzke igual. Zazpian itzen irakurtzen eta. Bergarran baten dako zaila da. Zina zure kantu goguena? Ez que asko, ez que gaur egon ezin zuten atzue bai, baina ez dakit, gogokuena zen dan, ontsi bertan. Guk etxian dakau beti horrekin bronkia. Ni gustatzen jat klasikuena dela I Dreamed a Dream. Ez da hori nire favoritua, Ez da hori nire favoritua. Etako bai. Bukaeroko kantun batola, kantatzen da benian danak... Nik ikusi neben aspaldi, eta gustau xaten, pentsen xat Anne Hathaway adiu sekulako papelik. Bueno, Anne Hathaway irasizan Oscarra, pelikula honeatik. Nola ez, ia moztu zebala zuzenian. Hor dagon anekdota bada, momentuan zuzenian abestu zebela grabaketan, zebela gero grabau, bakoitzek zeukala bere mikrofonoa. Eta ez da urte berdinan izan zen edo urrengo urten baten, etzen agertu Oscarretako baten danak berriz. Hor izan zan Oscarra eukidauien show potentien azken aldixan, hori izan zan, danak igozila, Hugh Jackman, Russell Crowe. Abesti bat revoluzinuan inguruan. Ez que hori da, abestitako bat hori da. Bai, da bukaerakoa, nipe bai hori zangoen eban. Ontsi bertan jatorri behar, baina bai. Eta... pila gustatzen jat, ez dakiz, egaitxik kantua gustatzen jat, historia gustatzen jat, drama ez da musikal honetako bat dala Happy Longi eta hola. Bakitzu, Pasaian, Victor Hugo Gonzala denboraldi batan bizitzen, eta esate haue bertakoek bakitzu. Bai, bertan iatze zebala, ez? Bai, J.K. Rowling Porton, Bueno, gomendatzen duten pelikula bat da, ez da musikal oi bat, esan beharra dago, nik... Ez que, claro, dakizu moduan Jonas Brothers gustatzen jaten eri bere epokan. Eta Nick Jonas egon zan Londresen Los Miserableseko musikalian, ez dakizen baden bora. Eta orduan ez autunan noran. Ez que, claro, aztu din jatze, Mary Poppinsek 2008an musikala eukidaue Londresen, da gero potku erien zauen salto, eta idazliak ez zauen ikusi, gainera idazliak klausula bezala jarri zauen, pelikulan egondako inok esatzia parte musikalian. Eta prestaketa lanetan zabilela ja, ze musikala hundi horrek urtiak behar ditue, 2008an estrena usan, eta beha hiltzan 1986an ikusi barek
Bueno. musikala. Ja drama gixau kiteko. Eta beste zer komentau bian eban. Bai, esan dira la Tom Hopper, inzebara katzbe bai, baina, klaro, Bueno, Katz izan, izan, hori- eta hori Taylor Swift dagola, osea... Bai, Bueno, bueno. ja gutxirekoa da, baina... Hori Taylor Swiftek itxen da bela dana altzau, baina kasu honetan... kasu hortan, eske, ja- Eta katzek daukan igual gauzaik horrena da kantua memori bakarrik, beste dana da un fiasko. Bai, ez kanturista beria gainea, osea, musikaletti dator, zanguro. Hori, esaten dut, me katzen musikaletakoa, Bueno, eta hoine momentua da, jazta bukatu du horrekin. Txuen, igual zer gehiago esan behan, Utzi jozu txomini ze putilla baten historia kontau biozko. Sortzi nominazio izabela Oskarretan, Bueno, sortzi nominazio kiben Oskarretako baita ne pelikuliak. Nik izpidukikoten pelikuliak, eta nola bai, esan aldan ikuste dut, musikalak urte askotan pilemat apalduta edo basterduta gonostian, berez, modan jarri bene Baina, pelikula hau bat aukeratu dela. zu putilla baten historia dalako? Ez, hau aukeratu dut, ne lehenengo... bueno, pelikula hau ikusi ostian, maite minutzako lehenengo artiz, horratik. Hori nintzen konta de zinuana. Ez, konta biremen pelikulia, baina... Txomin, baina... Baina zein. Bai, Maite mindu inza? bai, Inoiz? Baina bai. igual McGregor gaitxik edo ze... Ez, bizitza realean ikane. Bizitza ez da pelikula bakarrik, Bueno, sin más, Moulin Rouge 2001eko pelikulia da, Baz Luhrmann, australiarrak zuzendutakoa eta esandakoa. Nik uste dut, hainbat urtetan bazterren egon ostean, berez be musikalak, lehen lerrora Nun ekarri neontzan, zituela. nundi pasau zan musikal hori? Nundi pasau zan musikal hori. Donostia Zinemaldixan, Iwan McGregorek aurkeztu zauen. Eta, bai? Bai. Ba, ni enez agorrekin agorrekin. Baz Luhrmann, australiarrak zuzendutako, bere hirugarren pelikulia da, aurretik hola Australian bat, eta gero Romeo and Julieta Leonardo DiCapriokin berriz be, zuzendu den pelikulia. Eta, Neri pelikula hori guztu jaten be bai, Nik ez dakot ikusitzen. Bueno, Ez, bueno, markatu, Ni gustagatzun zinerako... Ez, bueno, bai. Naizelako una romántica pelikula hori empedernida. nekanean Kitainera tonta bazinalako. Beak esan dau. Esan zunik una romántica empedernida eta ez una quinceañera tonta, oza. Bueno, pues... Eta ez da gauza bera? Igualada. Bueno, Bueno, Nicole Kidman zatin, Moulin Rougen aktuatzen dauen goi prostituta bat da. Goi prostituta, ze kortesana topo dute lujarren zerdan, eta da goi prostituta. barkatu, ni konta bian emales miserables en historia, ez mundu zua dakita Ez que, Moulin ez que, Rouge Moulin naizala. Moulin Rougen ez dakit mundu da. Ez da. Zein ja Ewan McGregor. Da tipo bat juten dala bertara. Bertara nora da. Joder, Parisera. Baina burleskeko zela da, al Moulin Rouge. Bada, idazle bat inoiz idatzi ez dauena, ez delako inoiz maitemendu, inglesa da, eta faten da Montmartrera, mila sortzion da larota meretzixan, bohemioen mugimentua da bor. Eta hori da, enamoratzen dala, bai, Nicole Kidmanekin, eta Nicole Kidman da bilbeste batekin. Neretako. Dalako betako hori da gero. Ez. Bai. Lehenengo estenan. Lehenengo estenan gaixotu iten da. Lehenengo estenan da? Lehenengo estenan. Ez, lehenengo estenan da, bera du makina batian idazten, eta esaten dau, nik maite doten emakumia, hilda dau. Bueno, baina ez. Ez, nekane, baina. Atzo ikusi nebela. Bai ez. Eta presente egin duen momentuan, eta jaisten danian hori abesten, bukatzen berak klasinua, eta ikenda, desmaiau ikenda. Eta hor ja ikusten dugu zozer gaizki dauela. Eta, kendu zoten Oscarren justamente Nicole Kidmani Halle Berryk. eta horren gurtian, emun bihar esan zuten por las horas. Las horas beho zona da. Ja, baina ez da gauza bera. Vale, bueno. Koestinua da. Bai, musikal bada, baina musikal honen berezi jasunetako bada, beste aipatu duzuen horreikan, musikia propio pelikula horreinako sortutakoa dala, kasu hontan, soinu banda da, impresionante. David Bowie, Label, Christina Aguilera, Madonna, Elton John, Roxanne, The Sound of Music, lehen aipatu dutena, zelan asketan dauen dana, zelan muten xauen estetika aldetik beze buelta emuten xauen, Nicole Kidman, ikusten da momentu lehenengo aldiz, esan dugu, Nicole Kidmanen lehenengo Oscar nominazioa da hau, eta sorprendentemente Baz Luhrmann, ez egin izendatu Oscarretara, zuzendatu. Baz Luhrmann ez dago gehiagin maite, Eta ja Nicole Kidman ez dabe gehiago izendatu bihar, zatu dutzu nik. Nik esatutzu baiet. Nik izatu dutzu Baby Girl indagero, guztot bere karreria, pum. Nik, Maria Guerrane galderigatik? Ez. Pelikula ikusi nebalako Baby Girl eta petata gatelako, bueno, un bafozia de pelikula. Ikusi nean Moulin Rouge hau zaulek eltxunitzen, eta nartu beharra daukat CD-a erosin hauela,
Nikuña Eta lapillo bat zedia ikusi. raiau naula 8.000 aldiz entzun ostian, eta elefante gainean kantatzen dan metli hori buruz dakit. Venga, kantau. Nik daki Your Song, Kantau. ze nibe paso esaten hori, ni lehenengo aldiz desengaino amoroso bat enuen hemen pelikula hau ikusi barrian, A ber, zenbat eta urte ni zeuko pedakot zuen? CD bat ez, Disman bat neukan, eta faten nintzen basora, han musik entzuten, eta negarrez, Your Song entzuten, Elton Johnena, Iba Magorre kantauta. Zenbat urte zeuko zuen? 19. Urte txarra da. Adin txarra da hori. Baina, my gift is my song, and this one's for you. Eskerrik asko, Imanol. Bueno, bukatuko da honekin? Kanta bingo? Ez. Bai, Inok ez du merezio. Ez? Ez. Bonik daukat gauza zuen dako. Ai, ama, en fin. Nola ez? Oin joku bat. Ze karri bidao. Zer da? Ba, bueno. A ver, ondako ez Zer da? preparauta, itxoin. Ja. A ber, ematen dago, aizkeru baten galo, baina gero ez da egisa. Dildo bada? Ez gaino ondoru baten. Gu bai, Imanol. Nire urte betetzea zapatuan da. Domekan, ez da? Zapatuan. Selena gaur. Zapatuan Egisa. Zorionak azel. Zue Nola, pesar bete zan, ez? Zorionak azel, eske bai. Zorionak eta animo bizitzan. Itxain, eske da superkutria. Ay, Sevilla tiene un color Musikal da, beti horrekin bukatu da, no? ¿Ves? Sevilla quieres... Ai, nekan, eskerrik asko. Esa leike 8 pedidos vascos musikal badala. Ba, zati auta gero, bai. Ze polita, nekan, eskerrik. Da super satarra, baina horregatik ero zine bai. Ja, abra... Dalako tipo superkutria. Ez? Zelduko da frigorifikora, eskerrik asko. Ay, es Bueno, ba, que holaxe. casco. Es oñola leyenda. Ordan txomin, ze okurritze jatzu urrengo orako, oza, urrengo saiorako. Urrengua, bueno, kalen da izuz fan jakit noiz emitiko dan, baina Halloween gau beltza edo hori dana. Claro, txoin, urrian gari, ja. Ez urrian gauz, eta hori Claro. laizter Vale, da. ba, bilurra. Baina, bueno, nik uste bilurrezko pelikula. Vale, bai, superrondo. Bilurrezko pelikula bat. Me encantan. Eta gonbidatziak hau nola Halloween ostean grabaukon, marroiak erila hemen egotiak gurekin, ez? It's time! Joder, es que hau baita la bilurra. En fin. Urringo Urtegat arte. super Gaizki. Osa, musikalak berbainu, baina urtizu. My gift is my song. Bueno. I hope you this don't mind. one's for I you. hope you don't mind that I feel in love. How wonderful life is.